Eta Euskal Herrixe, betiko modun dator asteburu hontan be. Tope. Jota baina, dana emon da. Denetik. Txikixek izangoa, bueno, txikixek ez ga, gizon eta andrazko nahikoa edarrak eta unsik edo, ez. Nahi otzan, lurralde txikixe, baina zemat gauza, zemat gauza. Emana badula honek. Zela. Ta horretako... Azpertzeko astirik ez da hola. Horre, hoxe, ez da aspertzeik, Ez da gizuela zerren, bueno, gaur be irol mapi hartu, te bete-bete ipinik Euskal Herrixe, guazen. Hala, egia esan perretxiku baino gusto jartzen dut. Perretxikupe gustoa zartzen di, Baina beti ordea hemen hemen gutxitan. Saioa, saliatzea, perretxiku salia? Ni da no gustatea. Ba, ez da izer, bueno, jatez gustan, kaiu. Kaiu ez? Tripakik. Tripekixek, bueno, tripekixek ez, hori, tripotxea, baina tripekixek. Nei pepinu etzea, bate gustatzen. Ez, pepinua. A ver, pepinu bizkat errepeti itxen dau, baina gustaten ere. Pixkat? Bueno, baina barrure hori be. Dana. Berduna hobia badare. Dudi. Jateko problemeik izto pesan deukeunik amendanope, Bueno, ja, gaurkun, hasiko naz, espotzu ardure arabatik, bale? Arabatik. Oso ondo. Da jungo gaz, Gasteiza hain zuzen be, bai? Zer da Gasteizen? Gasteizen daukegu, atzotik azte asteburu guztin, jati guzten batzu eta gainera gauza berezik eta holan, art de cocinas, bai? Eta zer da bera? Ba, artelanetan oinarritxute ingo itxue pintxuek, bale? Arti museun izango da, eta zu, ba... Pintxo, elaboratu. Bai, elaboratu. Pintxo raro. De laboratorio. Rarua. Eta oinarritxuten obras de arte esaten dana. Bardune, ez da inipa, igual Guggenheim pintxo bat egingo dabe. Ez da inik azmetan ari, egingo dabe. Baina, kuriosu, dani pentsatot ikusteko eta alba da... Ikusteko ba, hoba izango litzakela. Dudik gabe, guaitak izango dira, baina probatxare ongoa, banoski. Bai, nik bai itxusteot, osea, badakizu ezer dugu norbere. Hori, esazitxe daia da tomeka arte da, bai. Eta bertatik urten barik, bitxu, hau gitarriei mobidu dio, gaur, eskerrezko medu goitxikita bera, ez tein nago bera. Jarreko du. Jota Rio Japara edo, hortxe, bai. Ze, Jimmy Jassen eta Gel Dorado serien be, aretuen be, gorri dator, gori, te kolore guztiztako asteburu, hainbeste kontzertoaz, bale? Orduan, Gasteizen, bertan urten barik, baukezu ez, zer jana, eta zer entzuna, eta zer dantzatu ere bai. Ta hemen dikingo salto gure naparru maitxera. Vale. Da, hau gizajo, gaur ipinik hau xerri baten, Iruñan, erdi tak. Ez da gizeatik, nire utzizeit, datozen hastetan, korrikalarea hemen irudiko dugu. Bueno, kamino. Gaueko beste... Beobia, belazter dator, bai zue. Bai, lasai. Da zemak Ondune jarriko zu, bai. Da eskatu... Aiatu ere bai, denetan aten izen guztietan. Ostra, mucho, zeu. Bueno, denbora berritzen dut, Bueno, baina batze, gota kilometro dira, Bueno, hau zer da? Gaiztu ez izen zu. A ber, hau da Bixer Gabaz, Gabaz. Oin, Gabaz modan da, ez da inik zepazten lan. Haringaringan eitxeko aukeri dukiko zue, bai korrik eitxeko aukeri da bigarren arrezi lasterketi Iruñan. Hombre, politxi izango da, Da aukeri da eitxeko 20 kilometro 10 eta 5. Nik 5 eingo neuke. Bai, aukerak emazia. Ez da ingo neuke. 10, 5. Aukera ezara bakoitzan nahi. Bakoitzak aldabe modu. Gau ez korrikeitean moda hau zetik? Ba, ez dakinek, baina Gau ez korrikeitean? Bueno, igual kasu hontan izango Iruñan gauzak gehiago badaolako, musikare badaolako, eta 5 kilometro korri nahi hau gitarria izatetzu, hemen be kontzerto pilo bat asteburun, hemen be bai Gasteizen Iruñan, gero era berin, sozet diferenti pintxarren, ba honek ipiniguz, baina topera dator, Gitarriai egurre. Gero, goruz jungoaz iparralderutz hain zuzen be, Lapurdirutz, eta nora ba, Espeleta. Espeleta! Gero politxe. Asteburu pasea Politxe eta edarra eta eleantite piperra zein izkako guztan. Askok ez da dejaten kalte itxetzelako. Hartu omeprazol bat, da piperra jata da nok Espeleta. Zer piperra ba? Iziak, gogorra? Ez, gogorra da zuentzako, estomagureko. Bihotzerria olako ba? Bihotzerri baino, dikiztine itxeko ez da, niri behin, Nei kolore guztitako ustez ezki. Almorrena problemak indabitzen. Piperra txarri izatea. Hau, donbekan? Almorranak ez dila almorranak, Sekula ez dit eugeni. Piperrak eta almorranak ez dila almorranak. baina nire bueltako gente bat epai da. Nire bueltako bai. Bai, hortxe, irudiak. Guzti zuzlako dotorik, ez da? Oi, donbekan? Asteburu guztin bizer da etze. A ber, piper festa Espeletan. Sarixek emongo itxue, piperrak hainbeste koloretako eta diferentik aproretako aukeri duko zue, erosteko aukeri duko zue, kontzertuk baitxe, jaialdixe, ekintza desberdineko orduan. Ez dala Espeleta june hartu plastikoka da piper da etxa. Hortako Rioja, holako. Festa da aukeri hori da, disfrutetako Lapurdin, Espeletan, oso paraje politxe,
eta bueno, ez dakitze asmo deuko zuen, baina Asteburu pasagoteko. nik jatekoa segidukot. Segi, Gora, segi, jateko. lasai. Euskaldune jan baripe ez da sano. Gure gustatzen zaigu. Orduan, oin ingo pixkat piper da gazitxik, salto ingo apurtxu bat, Tolosa jungoa, ze Tolosan asteburu hontan, daukegu Tolosa goxua. Vale, orduan, hemen piperra, hemen gozu. Eta hemen zer daukegu, gozo azoki edo, ferixi edo izango litzakena Tolosan. Tolosa pastelero ona, edo, Bai, fami bauke, beti auki dau. Bai. Gozona eta ez eizata gorrotxategi, eta badia, baina kanpotik etorriko dira asteburuntan, Bai, danetak egon da. Onak. Bai, izta, nun gute zazu, nun bizi Ni zazu. amezkitarra naiz, Bakit, hortxo, eskatzu igerten, Toki honian bizia gaine. Bai, Ordu zuk ze ingozu, noa jungoza? Etxean gatuko naiz. Etxean gatuko Ni zaingo. tripak gola eoteko, hobeto nahu asteburuntan, etxean, Andria ere bai. Abertotxo. Nik batzan ordu batzu zatu, erkotxo? Ez, asteburuntan ez. Astutan ez? Asteburuntan ez. Bueno, segi. Bueno, da amendik urten barik, ipuzkotik urten barik, zeki Putxilandia topera dator. Apa. Betxuz lago kaba boteia dotorie, lago da betxuz segama parien. No. Haupa segama, a ber, segaman. Hau zuen dara, kombinazio ona. Daukeu, zela. Kaban lehengo edizio izango da segaman, bixerreta etzi. Orduan, Kaban topera... lehenengo edizioa. Bai, lehengo kue. Horne garrakaste izango. Ni baiz pentsetot. Zelako edarto eskontzen dione bixok, Bai. Ez da? Gozoa eta kaba. Bai. Gaina dena kaban aldekoak, aban ja txampaina ez du... Kaba, fresko. Kaba ona balimare. Kaba. Ba, bueno, kaba berez eskondu ondo dana zitzen dala, pentsot. Hone, azpintxu, honaz bebai. Bueno, ba, segaman deukezue. Bai, jaixe, ambientie parrandi botateko aukeri, ze hainbeste gauza duzula enterauna. Eta gero kaba edarra erateko aukeri bebai, bixer gainak gero edarra da, segeixa. Venga, segama, betxu bertati berta. Oso hotza berdu, oso. Bai, hotza. Bueno, ba, segama ia suerte dugu zuen da jentez gainezke pintxatzuen errexe. Ni baiz pentsetot. Eta Donostin, fantasiasko eta bihurrezko zinean, urte hurrena ospatuko da betxu zipinutzuetan abentak. Zuzako artista dukez, bierrine, zago dibujo politxek egitxetxue, zoritzuna da noi, betxu da zombixe. Da zombixe zer dalata, esan dako modun, bihurrezko eta fantasiasko, gota osgarren urte hurrena, izango da azte burontan zinemari dagokizionez, eta... Olako asko ikusiko deula Donostin. Bueno, bai, asko. Baina olako asko... Imagina ikustezuz, antak, gola eta bestitea eta... Umi egin Donostia ezko mintzat, aste buruntan. Ez, bueno, hasiko da ospakizune, bai, justo egingo dabe lasterketa bat, eta aurten, zonbidik euko dabe ekintza bat. Ze urtero itxin dabe zeo zerrolan. Eta zer izango da urten egingo dabena? Ez izan. Bota. Tamburra da. Bai, tamborra ditu dabe. Donosti tamborra da bari da, ez da enik zaioa eskune, barrizikun zurito bari goti mogun edo. Esango benduke, ordun. Zombixe deukegu amez, jentik egingo dau lasterketi, beatifikatu eskontraku, zombifikatu egingo dabe, Behobia Donostia. Bale, Behobia Donostia. Bai, hoxe, eta horreaz hasiko da, asteburuko hause ekintza berez isau. Bai, baso ize? Ni pia gustatzen, bi horrezkuk eta holan, Baina oiez. Ni bildurezko baino, rodulla. Zarautzen. Bildurra, misterioa, gauza hoik bai. Suspensi geisha ordu. Suspensia bai, baina... Ia, zarautzen bixerre esango zuet, kuadrien egune dala. Bueno, dani kuadrien eguni hon da nahi dala pare atorte honitzen, ze ambiente. Ama erkinak armengu, ze ambiente. Boa, zago neska, zago multi da zarautzen, surferuk aparte da, surferak aparte, esto genti. Ba, giro bat egoten da, gainera da, zein beste kontzerto egun izierra, hainbeste ekitxaldi, goxaldin bebai, kontzertu, derromen izierra bai. Beti ba festa. Hone, zarauztarrape, diru zorran edo. Surfestak, Eta behazainen, bai, osea, Gipuzkotik urte mari, nik izte izeko leholako... Jaspana Fest ospatuko da gaur eta bixer, eta luxuzko taldik egongo diz bertan, daukeri dukuzio baitxe juteko, horrek ez duen kontzertuk daz, orduan, danetaiku, eta gero bertan, behazainin segitzen bozue. Da gaupasi itzen bozue, animeten basari, domeka eberdixen,
da Euskal Herriko aizkolari txapelketi bertan, beha zainen, eberdiko amabizetan. Ordun, kompletísimo. Da ero piperrak erosta honan guzinke, da hemen ez teizer kaba erata, butxu, dana lotu esko kristone. Bueno, eta Bizkaian ezer ezan. Bizkaixen beti. Bizkaixen Bilbon. Bilbon deukegu, amazigarren edizinoie, deukegu, dantza garaikidiana eta hainbeste ekitxaldi da sorren arirebe bai, amazigarren edizinoie, eta, zera esango zuet, hau zer da, tomati. Bueno, banik neutzeko, neure eritsiz, neure hori. Dana edarra eta marabillosu, baina bizkaitxarra nazen egin esango zuet, urriko astelena itxetu berik amendik enoela. Ez ba, astelena. Urriko astelena, Gernike, haupa Gernika eta Gernikarrak, txos, Sanbideko ikasliei, oso banak. Hainbeste dugaz eta horku ikizendako kordun. Astelenin da eguna hundixe, baina astelena baino harina, astelen txutxu ospatzen dabe, zapatun da gaztik itxendak izton parrandia. Orduan, bixer Gernika behun zein kene gozue. Zegotenak irodarra. Eta esto nahi astu, esto nahi astu, A ber, ez esan oain saioa esto nahi astu, San Faustuak oain digon. Segitzen nik. Nun, ordia. San Faustuk ez, baina, claro, Nik santo... uste nun durango landik anpezetan, zer da? Nik hause dibuko irabilikot santo guztiek espliketako, Vale. San Fausto dan alakote oingun da San Severino Balmaseako jaixe. San Severino! Balmaseako jaixek eta baitxe urriko festak oso famosuek ala noien ibixer Maiebin. Maiebin! Zuta, rikizio bende eta inbeste gauza.